Tolosan inauteria beti magia eta subertsiorako atea zabaltzen duen mundu bat izan da. Yo el Carnaval de Tolosa lo entiendo como un gran teatro en toda la población se transforma. Ezinezkoa posible egiten den unibertso oniriko batean murgiltzen gara. Se trata más de incentivar la imaginación, de buscar esa chispa, de pasarlo tú bien y hacerlo pasar bien a los demás. Karroza, mozorro, dantza eta doinu bakoitza artelan kolektibo handi baten parte dira. Pero tenemos estos 3 días para hacerlo y bueno, y nos desfogamos un poquito. Es una válvula de escape que lo veo necesario. Artea bere forma guztietan, ospakizunaren alaitasunean presente dagoela gogorarazten diguna. Porque a mí me ha gustado no solamente vestirme, sino al vestir dar vida al personaje que me he visto. Horrela, egunerokoa arte bihurtzen da. Eta era berean, arteak arimak eta errealitatea eraldatzeko mailu. Osea, asko gustatzen zaigu gainera, batez ere, jendiakin harremana handia egiteala, eta bihar baldin ba, beakin kantatu eta dantzatu egiten du, eta hola. Azken finean gure inauteria, festaz eta ospakizunaz harago, adierazpen artistiko bat da. En esa capacidad que tenemos todos de lo que no sabemos hacer, pues ese día nos transformamos. Eta artista batek teknika artistikoak aplikatzearen emaitza artelana. Yo creo que tiene que estar el ingenio, la chispa, la gracia por encima de las cosas grandes ampulosas. El de fuera también se integrará mucho más y no vendrá a ver los desfiles. Los desfiles no es lo nuestro. Ez al da ba inauteria emozioak edota munduaren ikuspegi bat adierazten duen giza sorkuntza bat? Ez da inoiz inauteri bakarra egon, eta inauteri askotarako espazioa eta denbora ematen dute Tolosako inauteriek.